Mario Fernández bankari eta politikari ohia zendu da. Fernández lehendakariorde izan zen, Carlos Garaikoetxea Eusko Jaurlaritzako lehendakari izan zen garaietan, eta Eusko Alkartasunaren aldeko hautua egin zuen alderdia EAJtik banandu zenean. Izate profesionalaz baina, bankaria zen Mario Fernández. BBKko presidente izan zen, baita Kutxabank eratzearen prozesuan parte hartzaile aktibo ere, ahalik eta Euskal Banketxe Bateratuaren lehen presidentea bihurtu zen arte. Hilda. Eguerdion guztioi. Euskal Autonomia Erkidegoak datorren urtean izango dituen aurrekontuei dagokienez, alderdien arteko elkarlana baloratu zuen atzo Noel Danju Ogasun Sailburuak. Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren lan eta ekarpenak publikoki eskertu nahi ditut. Naiz eta bi alderdi ezberdin izan, adostasunak eta zubiak eraikitzen jakin duzue. Zorroztasunean oinarritutako aurrekontu proiektu hau osatuz. Nahi denean posible da, eta horrela erakutsi duzue. Bulego talde Azkoitiarrak aldi baterako etenaldia egingo duela jakinarazi du. Musika taldeak ez du hala ere bere musika ibilbidea betiko amaitutzat emango. Izan ere, oraingoz, oholtzetatik urtebete baino gehiago aldenduko direla adierazi dute taldeko kideek. Pasaberri den Durangoko azokan, euskaraldiari doinua jarriko dion abestia aurkeztu zuen Bulegok. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Mario Fernández hiltzen atzo arratsaldean 81 urte zituela. BBKko presidente, Kutxabankeko sortzaile eta lehen presidente eta Garaikoetxearen lehendakariordea izan zen. Mario Fernández hilda 81 urte zituela. Kutxabankeko lehen presidentea eta Eusko Jaurlaritzaren lehendakariorde izandakoa bart zendu da. Zuzenbidean lizentziaduna merkataritza zuzenbideko irakaslea izan zen eta 2009an BBK bankuko presidente hautatu zuten. Berak gidatu zuen Euskal Autonomia Erkidegoko 3 kutxen bate egitea eta 2012an Kutxabank sortu zuen eta presidente izendatu zuten 2014ko azaroan dimisioa eman zuen arte. Aurretik BBVA bankuan ere ibilitakoa zen eta Carlos Garaikoetxearen lehendakariordea izan zen 1982tik 85era eta transferentzien batzorde mistoko presidente ere izan zen 1984an legebiltzarkide hautatu zuten eta gobernuan jarraitu zuen 85ko urtarrilean kargua utzi zuen arte. 2018an Auzitegi Gorenak ukatu egin zuen Mario Fernándezek aurkeztutako kasazio helegitea eta ondorioz berretsi egin zuen 2017an Bizkaiko Lurralde Auzitegiak ezarri zion 6 hilabeteko kartzela zigorra bidegabeko jabetza leporatuta. Mario Fernándezen heriotzak hainbat erreakzio utzi ditu, horien artean Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak adierazi du autogobernuaren garapenerako funtsezko pertsona izan zela. 2025ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen harira, atzo Gasteizko Legebiltzarrak ez zituen onartu Sumarrek, PPek eta Voxek aurkezturiko osoko zuzenketak. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritza eta EH Bilduren arteko eztabaida aurrera doa zuzenketa partzialak gauzatzearen bidean. Bozketaren emaitza honako izan da 75 eman dugu botoa, 9 boto alde, 39 kontra, 27 abstentzio. Beraz, ez da. Aurrekontu proiektu hau erantzunkizunean, zorroztasunean eta bidegarritasunean oinarrituta dago. 2025erako aurreikusita dagoen 2,1% hazkunde ekonomikoa kontutan hartuta eginda dago. Datorren urtean, 15.000 enplegu inguru sortzea aurreikusten dugu. Baita, langabezia tasa 7%an kokatzea eta barne produktu gordin nominala 6,3% haztea ere. Jarraitu dezagun, adostasunaren aldeko jarrera hori indartzen. Hori da Euskal Gizarteak denoi eskatzen diguna. Eta bi gai, dauzkagu mahai gainean.
Lehena etxe bizitza. Bigarrena, lanbide-arteko gutxieneko soldata. Esan da, eta ados nago, EH Bildu mugitu da eztabaida hontan. Ados nago horrekin, orain gobernuari tokatzen zaio mugitzea. Eusko Alderdi Jeltzaleak erabakitzeko eskubideaz mintzatzeko aukera izango du martxoan gauzatuko duen batzar nagusian. Bilera, hil horren 29 eta 30 burutuko da Donostian, eta berriak plazaratutakoaren arabera, jeltzaleen estrategiak eta helburu politikoak izatuko dituen 5 txostenen zirriborroak bidali dizkie jada Euskadi Buru Batzarrak uri erakundeei. Erabakitzeko eskubideari dagokionez, dokumentu horietako batek burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari egiten dio referentzia besteak beste. Nafarroan, Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak lurraldeko osasun sistemak huts egin dezakela ohartarazi du baldin eta osasun legearen aurreproiektua aurrera irtengo ez bada. Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak beharrezkotzat jo du osasunari buruzko foru lege berri bat izatea sistema egungo egoerara egokitzeko. Ezer egin ezean, Nafarroako osasun sistemak porrot egingo duela argi utziz. La Ley de Salud, que actualmente está vigente en Navarra, data de 1990 y ha cumplido con creces su cometido, pero la sociedad ha cambiado y evolucionado y en poco se parece a la de hace ya 34 años. Los cambios demográficos y sociales han hecho que estemos ante una sociedad con mayor esperanza de vida, más envejecida, con más patología, con mayor soledad no deseada, con una sociedad que brinda menor soporte a los mayores en muchos casos, etc. En definitiva, una sociedad con necesidades totalmente diferentes a los 90. Domínguezek Bioinnova Konsultinek antolatutako osasunari buruzko foru lege berriaren inguruko eztabaida jardunaldi batzuetan parte hartu du. Eta berretsi du, azken hamarkadetan medikuntzak eta gizarteak izan duten bilakaerak sistema eguneratzea eskatzen duela. Horregatik, sailak lege aurreproiektu bat prestatu du, jendaurrean jartzeko fasean dagoena urte amaierar arte, egungo sistema nahikoa bermeko beste batekin aldatzeko. Desde el Departamento de Salud y el Gobierno de Navarra pretendemos consensuar una ley que permita agilizar y flexibilizar nuestro sistema público de salud, que permita poner las necesidades de la ciudadanía como prioridad número 1, poniéndolas en el centro del sistema, realmente en el centro, no como se dice ahora, pero que no es así, con una atención y gestión centrada en las personas. Osasun sailak idatzitako aurreproiektuak sindikatuen aurkakotasunarekin topo egin du. Elaren arabera, aldaketa horren ondorioz, etorkizunean kontratatutako diren langileek funtzionario izaera galduko lukete eta horrek atea irekiko luke langileak kaleratzeko. Laben iritziz, lege aurreproiektuak osasunbideko zenbait zerbitzu pribatizatzeko aukera zabaltzen du. Sindikatuak uste du Nafarroako Osasun Departamentuak osakidetzaren eredua ezarri nahi duela Nafarroan. Beraz, Domínguezek argi utzi du eztabaidarako hilabeteak gelditzen direla eta prest agertu da aurreproiektua hobetzeko edozein aholku entzuteko. Donostiako auzitegi batek gurasoala kendu dio abuztuan bere bikotea mehatxatzeagatik atxilotutako ertzainari. Gizonezkoa aske utzi zuten gertakariaren ostean, baina fiskaltzak kasua indarkeria matxista gisa epaitzeko eskatu zuen.
Atzo arratsaldean mugimendu feministak antolatuta elkarretaratzea gauzatu zen Errenteria eta Lezok elkarbanatzen duten Renfe geltokiaren parean ezagutzera emandako azken indarkeria matxista kasua dela eta. Larunbatean, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera, 23 urteko gizonezko bat atxilotu zuten inguru horretan bikotekidea eraso izanagatik. Gipuzkoako Foru Aldundiak egoera gaitzesteko ohar instituzionala plazaratu zuen atzo goizean ere. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak manifestazio nazionala gauzatuko du Bilbon datorren abenduaren 14an. 220 eragilek jada deialdia babestu dutela jakinarazi zuten atzo goizean eginiko agerraldian. Larunbaterako manifestazioa deitu du Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez izan da erdigunean jarri dugun aldarria. Asmo argi bati jarraituz. Etxebizitza arazoaren errora jotzea. Etxebizitza negozioa den bitartean, inoiz ez delako eskubidea izango. Edo bestera batera esan da, etxebizitza merkantzia den artean, sekula ez delako guztiontzat izango. Gaurko agerraldian salatu dute Euskal Herrian etxebizitzaren arazoa, gero eta gordinago eta bortitzago azaleratzen ari dela, eta horren adierazle dela esaterako alokairuen eta hipoteken prezioen gorakada etengabea. Askorentzat eguneroko arazoa den hori, beste batzuentzat negoziorako aukera da. Putre funtzek, bankuek, industria turistikoak, erakunde publikoek edo inbertsore handiek etxebizitzaren merkatutik gero eta irabazi handiagoa ateratzen dute. Beraz, argi dago zeintzuk dira txanponaren bi aldeak. Burgesiaren irabaziek gora egiteak langileon miseria areagotzea esan nahi du. Hau da, gutxi batzuen aberastasunaren eta jabetzen artean gehienon pobrezia eta desjabetzea eskutatzen da. Arazoaren munta ikusita, mobilizazio zabala deitu nahi izan genuen Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu ezberdinok. Eta horretarako atxikimendu kanpaina abiatu genuen duela aste batzuk. Horiek horrela 200 gora eragile baino gehiagok eman diote babesa abenduaren 14ko manifestazioari, eta horien artean daude etxebizitza eskubidearen aldeko eta bazterketa sozialen kontrako eragileak, eragile sindikalak, auzo elkarteak, denek etxebizitza eskubide unibertsal gisa defendatuko dute Bilboko kaleetan. Es decir, tras la riqueza y propiedades de unos pocos se esconde la... Etxebizitza eskubideari dagokionez ere, Gasteizen datorren urteko martxorako hiria gune tentsionatu izendatzeko eskaera egina izana aurreikusi du udalak. Bruselak ezagutzera eman berri ditu datorren urterako arrantza kuotak. Euskal arrantzalei zuzenean eragingo dien erabakia da, izan ere badirudi baxurako flotaren alde egingo duela eta alturakoa kaltetuko duela.
Iruñean, Labek agerraldia burutu zuen atzo goizean, Nafarroako zahar egoitzetako langileen hitzarmenaren inguruko negoziazioen nondik norakoak ezagutarazteko. Bertan, sindikatuak akordioaren aurka egindako enpresen jarrera gaitzetsi zuen. Lab sindikatuak gaur egindako agerraldian irmo eta gogor salatu du Amabir, Sanitas eta GSR enpresen jokabidea. Zahar egoitzen sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroako lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. Pasaden astean patronalaren zati batek, patronalaren zati batean dauden enpresa batzuk bozketa bat egin zuten eta bozkatu zutena zen ezin diotela emanen bide Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenari. Eta berez, aurkako botoa eman zuten. Guretzat, bozketa horren emaitza eta enpresa horiek hartutako jarrera miserablea da. Miserableak direlako langile hauen lan baldintzak. Eta hori horrela esan behar da eta hau irmoki salatu behar dugu. Urtarrilean 4 urte beteko dira Lab Nafarroako zahar egoitzen hitzarmena aldarrikatzeko kalera atera zenetik. Sindikatuak urte luzeak eta malkartsuak izan direla adierazi du. Labek salatu duenez, multinazional horiek, ANEA patronalaren barruan kokatzen direnak, kapitala eta enpresaren interesak lehenesten dituzte emakumeen lan baldintzak baino. Jarreraren aurrean oso argi dugu, ez garela geldiri geratuko, 4 urte hauetan kalean borrokan aritu garela eta borrokan jarraituko dugula. Horregatik, abenduak 13an eta 20an lanuzteak deitu ditugu sektoreko enpresa guztietan, lanuzte egun horietan multinazional honena aurrean mobilizatuko gara, enpresa hauen atarietan, eta baita Labetik bilera urgentea eskatuko diogu Nafarroako parlamentuari, pizka bat, egoera mahai gainean jartzeko, eta ere, gobernua ez, zer esan handia dauka egoera honetan, eta egoera honen desblokeoan, eta ere, gobernua interpelatuko dugu. Beraz, argi utzi dute borroka ez dela amaitu eta hasieratik mantendu duten konpromiso berdinarekin jarraituko dutela. Iruñean ere atzo traktora da burutu zuten hainbat nekazarik. 50 traktorek parte hartu zuten Semilla Belarra elkarteak deituriko ekimenean, Europar Batasunak eta Mercosurrek sinaturiko merkataritza libreko akordioaren inguruan protesta egiteko asmoz. Neurri berriak ez dira oso atsegingarriak lehen sektorearentzat, eta lehen sektoreari baldintza horreken mejoratzen ez badira, urritutara muiez. Nazioartean, Latinoamerikari dagokionez, Mercosurrek Europar Batasunarekin hitzartutako merkataritza librerako akordioaz eta Bolivia eta Mexikoko hainbat kontuz mintzatuko da gure kolaboratzaile Beros Atrustegi. Europar Batasunak eta Mercosurrek merkataritza akordio bat sinatu dute mugarri izanen dena bi eskualdeen arteko harremanetan EFE agentziak jakitera eman duenez. Bi eskualdeen arteko harremanak 85ean hasi ziren eskualdeen arteko lankidentzako akordioarekin. Prozesua baina oso motela izan da desberdintasun politikoengatik. 2019an hasierako hitzarmen bat lortu zen, baina honek ere hautsak harrotu zituen Europar Batasuneko kideen artean, ez baitzegoen adostasunik batez ere ingurumen, nekazaritza eta jasangarritasunarekin erlazionaturiko oinarriei eta estandarrei dagokienez. Europatik zorrozki begiratzen zitzaion Mercosurreko herrialdeek beren baliabide naturalak
babesteko politika eskasiari batez ere Amazoniako baso soiltzeari dagokionez. Iritsi dira baina, akordio batera hitzarmen honek munduko merkaturik handienetakoa hartuko du. Europar Batasunak gehien esportatuko dituenak garraio materialak, farmazia produktuak eta automobil piezak izanen dira. Mercosurrek bestalde abereak eta pentsuak esportatuko ditu, bai eta petrolio produktuak eta produktu mineralak. Hala ere, gehiago luzatu daiteke akordioa oraindik Europar Batasuneko eta Mercosur osatzen duten herrialde guztiek onartu behar baitute. 2024an Boliviako gobernuak ia bikoiztu egin du konfiskatutako kokaina kopurua iazko datuekin alderatuta. Halaxe jaso du Maria Silvia Trigo kazetariak Infobae komunikabidean. Segurtasun ministroaren hitzetan inoiz ikusi gabeko zenbakiak dituzte esku artean. Aurten, 88 laborategi eta 63 tona kokaina klorhidrato suntsitu dira. Goranzko joera duten datuak dira, iaz, 2023an ia 33 tona kokaina konfiskatu baitziren. Infobaen Gabriela Reyesen hitzak jaso dituzte, bera kriminologoa eta herritarren segurtasunerako eta drogen aurkako Boliviako behatokiko zuzendari ohia da. Eta honek argi dio, nazioartean badakalkulu bat esaten duena estatuek merkatuan dagoen kokainaren 10% baino ez dutela konfiskatzea lortzen. Eta beraz, geroz eta kokaina gehiago konfiskatu, horrek esan nahi du orduan eta kokaina gehiago dagoela merkatuan. Inpunitatean eta merkatuan dagoen kokaina kopuruan jarri beharko litzatekeela fokua dio. Nazioarteko trafikoan dabiltzan erakundeek estatuaren babesa dutela adierazi du Gabriela Reyesek, izan omisioagatik, gelditasunagatik edo besterik gabe babesagatik. Argi baitio Reyesek, narkotrafikoak ez du soilik botere ekonomikoa behar. Botere politikoaren laguntza ere behar du aktibo jarraitzeko. Mexikon badago desagertuen eta gerra zikineko desplazatuen emazte eta seme alabak deituriko kolektiboa herrialdeko guda zikinean sortu zena. 50ko hamarkadan hasi zen guda eta 80ko hamarkadaren bukaerara arte iraun zuen. Mexikoko estatuaren aurkako oposizio politiko eta armatuaren mugimenduak desegiteko errepresioa baliatzen zuen armadak. Kolektiboko kideek adierazi dutenez, Mexikoko armadak 77. eta 84. urteen artean gutxienez 600 pertsona desagerrarazi zituen. 70ko hamarkadan desagerrarazi zituzten 5 nekazariren gorpuak euren familiei bueltatu zaizkie, Guerreroko Kuadratin komunikabideak jaso duenez. 50 urte igaro zuten nekazari hauen gorpuek Guerreroko hobi klandestino batean 2023an atera zituzten arte. Orain, esan bezala, identifikazio prozesua amaituta familiei bueltatu zaizkie. Familiek, gorpuzkiak jaso ondoren, EFE agentziak argitaratu duenez, desagertuen hilkutxekin protesta egin zuten Guerreroko estatuko Txilpazingo hiriburuan, justizia eskatzeko Mexikoko armada jotzen baitute erantzuletzat. Bulegok behin-behineko etenaldia egingo duela jakinarazi du. Talde azkoitiarrak ez dio baina oholtzari behin betiko agur esango, izan ere urtebetetik gorako geldialdia aurreikusi du oraingoz. Sare sozialetan argitaratutako bideo baten bidez iragarri du Bulego taldeak 2026an ez duela kontzerturik emango. Bai, 2026 urtean ez dugu kontzerturik eskainiko, ze lan berrietan eta zentratuta egongo gara. Lan berrietan zentratuta egon nahi dutela diote, eta horregatik agur kontzertu bat iragarri dute hurrengo urteko azaroren 9 Bilboko Euskaldunan. Euskalduna jauregian, agur ospakizun modukoa geldialdiaren aurretik. Kontzerturako sarrerak abenduaren 12an jarriko dira salgai, goizeko 8:00 aurrera euren web orrialdean. Euskaraldiko kanta sortu berri du Azkoitiko taldeak eta bere sorreratik 2019an 5 disko argitaratu dute. 2027ko indar berrituta espero da Bulego taldea oholtza gainetan.
Gipuzkoako bertso txapelketaren finala gertu dago. Datorren abenduaren 14an ospatuko da ekitaldia eta atzo egin zuten beronen aurkezpena Donostian. Abenduaren 14an Gipuzkoako bertso txapelketako finala jokatuko da Donostia Arenan, arratsaldeko 5:00 aurrera. 8 bertsolari ariko dira bertan. Alaia Martin Etxebeste, Andoni Rekondo Izagirre, Ane Labaka Maioz, Aner Peritz Manterola Euskitze, Beinat Gaztelumendi Arandia, Eneritz Artetxe Izagirre, Nerea Elustondo Plazaola eta Oiana Iguaran Barandiaran. Batzuek udaberrian hasi zuten txapelketa eta luz egin bazai ere gogotsu daude larunbatan holtza gainera igo eta kanturako. Luze pixka bat bai, baina, sorpresa honekin, nik puntu batera arte helburuetan, asmoetan, ilusioetan baneukan puntu batera arte iristeko gogoa edo, eta iritsi naiz hori baino desentez aurrerago. Luzea eta polita esango nuke eta sentsazio honekin iritsi naiz, ea ze gertatzen den larun batean. Lehenengo aldia izatiak eta espektatiba hundirik gabe jutiak eman dit deskubritzen jutiaren sensazio eta ia ume bat bezala ez, elkartu kantukide berriak ezautu. Hiruen aurreneko finala izango da. Gainontzekoek berriz badute esperientzia aurreko finaletatik, gauzak aldatzen joan badira ere. Plaza eta bertsokideak eta gaiak eta oroar mugimendua bera ere desente aldatu da azkeneko 5 urte hauetan. 2011an sailkatu nintzen lehenengo aldiz, eta asko aldatu da, ordutik, argazkia, mamia eta mundua, orduan ilusia handia dut, hemen egotea privilegioa handia delako. Belaunaldi baten azkenetako superbibientea naiz, eta lare gazte konplejoarekin, belaunaldi berriekin kantatzeko gogoz. Kontziente eta presente aipatzen zuen Alaiak eta nire burua urten ikusten dut hor, eta hortaz hortik nahiko nuke kantatu, eta lehenengo final hartan izan nuen ospakizun sentipen horri lekurik kendu gabe. Aurten bai nahiko nuke hasieratik presente eta kontzienteago egon, eta ni ere oso pozik nago 8kotearekin. Uste nahiko ondo erakusten duela Gipuzkoa gaur egun zer den, eta erakusten du baitaren norantz joan daiteken eta norantz joatea nahiko genuken. Haundia daukat argazkian hitz hori mugimenduan jartzeko, mugimendua emateko horri, ahotsa emateko, elkarrizketarako eta elkarrekin kantatzeko oso gogotsu. Belaunaldi artekotasun horrek ere, nola eman daiteken elkarrizketa bat edozein gairi buruz, horrek asko motibatzen hau. Larun bateko finalean horrelako dimentsio hartzen duen plaza baliatu eta aprobetxatuko dute zer egiten dakiten erakusteko eta esan nahi dituztenak esateko. 40 minutu jaialdiak baduia da datorren urterako kartela. Musika festaren datorren otsailaren 15 ospatuko da, indarrak batuz askatasunerantz lelopean. Gure aldetik besterik ez gaurkoz. Beti bezala gogoratu 11 webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.
Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa. Eusko Jaurlaritza. Gabon